Futbola, historia eta ezaugarriak. Futbola Europan Erdi Aroan hasi zen. Maiek eta txinatarrek ere futbolan egiten zuten. Futbol modernoa 19. mendekoa da. Lehenengo futbol taldea Sheffield izan zen. 1857an sortu zen. Euskal Herriko lehenengo taldea Athletic izan zen. 1898an sortu egin zen. Historiako jokalaririk onenak hauek izan dira. Pichichi, Zamora, Pele, Ibala eta Maradona. Jokuaren oinarrizko arauak. Falta, ezin da bultzatu, ezin da kamisetatik hartu eta ezin da jo. Eskua, ezin da eskuarekin baloia jo, baina atezainek bere area barruan aldu dute. Delanteroak baloia defentsaren atzean jasotzen badu, jokuz kanpo dago eta jokaldia baliogabetzen da. Bi txartel mota daude, gorria eta horia. Txartel horia abisu bat da. Bi txartel horirekin gorri bat da eta gorriarekin kanporatzen zaituzte. Txapelketak herrialde bakoitzean jokatzen da liga eta kopa. Kontinente bakoitzean urtero txapelketa bat taldeka egiten da. Eta 4 urtetan behin selekzioen txapelketa. Europan lehenengoa Champions League da eta bigarrena Eurokopa. 4 urtetan behin ere munduko txapelketa jokatzen da. Sariak, urrezko baloia jokalariri hoberenari ematen zaio. Gol gehien sartzen duenari urrezko bota eta atezaini hoberenari urrezko eskularroa. Munduko talderik onenak Barça, Madrid, Juventus, Peñarol, Bayern Munich eta Boca Juniors dira. Munduko estadiorik handiena Leningrado 1 de Mayo da. 150.000 ikusleek sartzen dira. Ipar Korean dago. Europako estadiorik handiena Camp Nou da. Barcelonan dago eta 99.000 ikusle sartzen dira.